Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Fermin Txozabaltza itzultzailea izango dugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1952ko azaroaren 19an, Calvin Klein estatubatuar moda diseinatzailea jaio zen. Gainera, 20 urte beranduago, 1962an, Jodie Foster estatubatuar aktorea jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1988an, Louis Dumont, frantziar antropologoa hil zen. Eta bukatzeko, 2014ko azaroaren 19an, Mike Nichols estatubatuar zinemagilea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri gaur azaroaren 19a ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Azaroaren 28an indarkeri sexista ororekin bukatzeko aldarrikapen eguna izanen da. Gaurtik aintzinera landa ingurunetan birgaitze energetikorako laguntzak eskatzeko epea ireki da. Nafarroko gobernuak jatetxetan gaueko aisialdian eta ekitaldian COVID pasaporte ezartzeko proposamena helarazi zion ostalaritza sektoreari. Aierdi lehendakari ordeak hiri-garapen jasangarriaren printzipio eta erronka berriak jorratzen dituen liburua aurkeztu du. Espazio interaktibo berri batek plazaolako bide berdea modu virtualean zeharkatzea ahalbidetzen du. AEKak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 22. korrikak 2022ko martxoren 31tik apirilaren 10 bitartean. Haur txikiak dira Mapping jaialdiaren programazioaren ardatz azaroaren 18tik 28 bitarte Mendillorriko eta Iturramako Zibi Boxetan antolatutako antzerki lantegi eta topaketetan. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, 7etan, Zerua gainbehera dator liburuaz arituko dira Katakrakeko irakurle taldean. Gainera, ordu eta toki berean, 7etan Katakraken, emakumeen ahalduntzea ala indarkeriaren normalizazioa hitzaldia izanen da. Gaurko arratsaldearekin jarraituz, konpromisoa antzezlanaz gozatzeko aukera izanen dute gazte eta helduek arratsaldeko 8etan Antsoaingo antzokian 7 euroko sarreraren truke. Eta gaur ere, Oskar Estangak gurerara ikuskizuna eskainiko du arratsaldeko 8etan Aranguren Ibarreko kulturetxean 2,50 € sarrerarekin. Kultura urbanoa eta euskara uztartzen dituen musika eta hitzen improvisazio ikuskizuna da. Larunbatean, bestalde, Euskaraldiaren 3. edizioaren aurkezpena eginen dute goizeko 12tik aurrera zentralen. Igandera pasaz, arratsaldeko 5:00 gutxitan, Nire beldurrik maiteenak antzerkia izanen da Mutilloako kulturetxean. Eta agendarekin bukatzeko, igandeko arratsaldeko 7:30 bikote bila zenbat komeri bakarrizketa egonen da Atarrabiako kulturetxean. Goazen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroan kontzertu, zinema eta jatetxetarako COVID pasaportea eskatzea planteatzen ari direla da. Argazkiaren bidez, elikagai bilketa handiaren helburua 600.000 € eskuratzea dela nabarmentzen du. Eta horretaz gain, Germanen eta Mikel Zabaltzaren familiek UPNri keinu gehiago eskatu dizkiotela azpimarratzen du egunkari honek. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, COVID pasaportea ez da oraingoz eskatuko Nafarroako taberna eta kafetegietan. Argazkiaren bidez aldiz, bizikletak ez direla Mendillorriko bidegorri berrian ausartzen nabarmentzen du. Horretaz gain, ERTEa berandu kobratzeak milaka langileri eragiten diela jakinarazten du azal honek. Eta gai aldatuz, suizidioak saihesteko osasun mentalean inbertsio handiagoa eskatzen dutela ere azpimarratzen du. Bestalde, Navarra Suma PSN eta Geroak bereiziari kontzertuak kentzea saihestu duela aipatzen du. Gainera, itsasoan salgai kongestioa gutxienez urtebete luzatuko dela iragartzen du azalean. Eta azkenik, futbolean Osasunak Kopa Madrilen hasiko duela gogorarazten du. Gararekin jarraituko dugu.
Albiste nagusia, Lakoak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari COVID pasearentzako baimena eskatu diola da. Eta horretaz gain, argazkia untza taldeari eskaintzen dio gaurko komunikabide honek. Pasa gaitezen berriaren azala ikustera. Elkarte memorialistek Madrili amnistia legea aldatzeko eskatu diotela dio titularrak. Argazkian, Euskadi literatura sariak ageri dira. Bestalde, Nafarroak ez duela neskak eta mutilak banatzen dituzten eskolen finantzaketa etengoa aipatzen du azalak. Horretaz gain, Omar Suleiman musikaria Turkiako poliziak atxilotu duela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Madrilek amiantoaren biktimentzat 25 milioi euroko funtsa sortzea onartu duela nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, foru gobernuak jatetxeetan, dantzalekuetan eta kontzertuetan COVID pasaportea ezarri nahi duela da. Bestalde, Sagrario Alemanen deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, euskararen erabilera sustatzeko eskola barruko eta kanpoko esperientziak bilduko dituztela. Eta azkenik, bihar zentralen 2022ko euskaraldia aurkeztuko dutela aipatzen du komunikabide honek. Pasa gaitezen gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur eguzkia izango da nagusi. Zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da egun osoan. Barnealdean lainoguneak sortuko dira eta baliteke zenbait lekutan eguerdira arte ez jasotzea. Ekialdeko haize suabea ibiliko da. Egun sentiotzaren ondoren tenperatura maksimoak igo egingo dira. Kostaldean 16-17 gradu inguruko balioak espero ditugu. Eta barnealdean 13-15 gradu artekoak. Bihar, larunbatean, asteburua giro egonkorrarekin hasiko dugu. Zerua oskarbi edo hodei gutxirekin egongo da goizeko lehen orduetan, baina goizean zehar goi-hodeiak agertuko dira. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta zerua hodeitsu geratuko da, erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin. Hego ekialdeko haizea ibiliko da. Temperatura maksimoetan ia ez da egongo aldaketarik. 14 eta 18 gradu arteko balioak izango ditugu. Goizaldean, barnealdeko zenbait lekutan izotza egin dezake. Eta azkenik, igandean, eguraldia bitan bananduta etorriko da. Goizean goiz zerua hodeitsu egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin, eta zenbait lekutan lainoa sortuko da. Goizak aurrera egin ahala hodeiak iristen joango dira. Arratsaldean zerua oso hodeitsu geratuko da eta euria egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Hala ere, gauean zaparrada batzuk hel daitezke hegoaldera. Egunaren amaieran, elur-kota 1300-1400 metro ingurura jaitsiko da. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran eta goizean ipar mendebaldera egingo du, apur bat bizituz. Gaueko temperatura minimoak igo egingo dira pixka bat eta eguneko maksimoak jaitsi. Orain Fermintxo Zabaltza itzultzailea dugu gurekin, gure platoan. Kaixo, Fermintxo. Kaixo, zer moduz? Ongi, oso ongi. Eta zu? Nire bai, ongi. Pozik, ez? Imaginatzen bai, dut. Bueno, lehenbiziko eskatu nahi dut barkamena maskara jarrita izateagatik, baina hori, egun hauetan larrua gaizki dut eta maskarakin eginen dut. Elkarrezketa, ez dut telebistan egon nahi, beharrez bezala. Bueno, lasai, ohituratuta gaude, ez? Musikoarekin jendea ikustera gaur egun ja. Bai. Bueno, eta etorri zara pixkat, ez? Zure liburuari buruz hitz egitera, itzuli duzun bigarren liburu, bueno, ez barkatu. Itzuli duzunez, liburu... Bai, bueno, bigarrena da bies. Eta bai, zera, idazle Espainia horrek bezala, etorri naiz nire liburuaz hitz egitera. Ez da nire liburua, baina bai, itzuli doan liburuaz hitz egitera. Agian pixkat zure ere egin duzu, ez, modu hortan? Bai, klaro, neurri batean bai, ez, ebita ezina da, ez. Itzultzailea pixka bat bere egitea, ez, jatorrezko liburu hori. Bueno, liburu hau borrokalari transgeneroak da, ezta? Bai. Eta zer dela eta, ez? Nola iritsi zinen zu liburu hontara? Londresen nengoela, orain dela urte pila bat, liburu denda batean topatu nuen, ez? Bilatzen nuen transgaiei buruzko liburuak bilatzen dituen, eta hori, liburu saltzaileak batzuk erakutsi zizkidan, eta hori, Leslie Feinbergen borrokalari transgeneroak erosi nuen, eta izugarria gustatu zitzaidan.
Orduan pixkat kasualitatez bezala erosi zenuen, ala? Ez, propio joan nintzen Gaio Agirreri buruzko liburuak topatzera bai. Eta zergatik edo zer karritu zintuen edo zer eragin zizun hainbeste gustatzea? Ez dakit, nik uste dut, gauza jakin samarra dela ez, trans izatea ez dela gaur egungo gauza ez, historian zeharta izan direla, baina liburu hori irakurrita ikusi nuen zein zabala zen errealitatea hori ez, bai historian, bai geografikoki, gaur egun kasi gauza bazterreko bada, baina ikusi da historian zehar eta kulturetan nahiko zabaldua egon dela eta zorionez gaur egun baina onartuagoa ez, eta bai, ez da salbuespen bat izan ez, nahiko gauza normala izan da, eta Europan ere, nahiz eta kristautasunak eta sekulako indarra izan eta gaitzesi ez, homosexualitatearekin eta lesbianismoarekin batera, ikusten da Europan ere iraun duela ez, errealitate honek. Zer pentsatu zenuen hau, euskaraz egon behar zela ere? Ez dakit, euskaltzalea naiz eta ingelesez irakurri nuen eta zenuen, nik gurera ekar nahi dut ez, Euskal Herrira, euskaraz jakia. Uste duzu ez, gai honek garrantzia duela gaur egun hemen Euskal Herrian? Bai, eta zorionez, liburua ezagutu nuenetik ona gauzak asko aldatu dira, hobera, eta pentsa ez, hor dabiltzan elkarteak adibidez Naizenek zelan egin duen, eta aurra, ez dakit nola esan ez, aurrak ja, garai batean igual aurrak zerbait esten batzuen, etzitzaion kasurik eginen edo zentsuratu eginen zen, eta gaur egun Naizen bezalako elkartaile eskerreta, ez dakit, errespetua irabazten ari da, ez, eta ikusgarritasuna, ez, liburu hau ezagutu nuenean, nik uste dut transrealitateak ez zuela ikusgarritasun bazterreko gauza bat zen, iruditu zuen, ez dakit, Bartzelonan edo Estatu Batuetan gertatzen zen zerbait zela. Hiri handietan edo agian. Eta gaur egun jada ikusten da, ez dakit, hemen dugun errealitatea dela, ez, eta zorionez gero eta ikusgarriagoa dela. Hala ere bai badaudela ez, oraindik ere... erasoak eta... Translegearen inguruan egon daitezken eztabaidak. Bai, adibidez, debate hori da liburu honetan agertzen da, ez? Nik uste dut, irakurri nuenean, behar badaz nuen asko ulertuko zertara zetozen argudio horiek edo, ez? Eta, orain ongi ulertzen dut, ez? Orain hemen izaten ari garen eztabaidak, Estatu Batuetan jada, orain dela 20 urte, hau 86ko liburua da, existitzen ziren. Eta gainera, feminismoaren barne ere, ez? Korronte desberdinak daude. Bai, hori da, bai. Ez dira guztia, ez? Aurrera pausak izan ez da ere agian. Claro, Estatu Batuetan gertatu zena zen, gu baina aurreratu gauza duela transmugimenduan, eta horrekin batera, ez dakit, erreakzio hori ere, ezkerreko balioen izenean edo feminismoaren izenean izan zen erreakzio hori ere lehenago gertatu zela, ez? Hemen beranduago iritsi da, transmugimenduak beranduago hartu du indarra, eta orduan beranduago etorri da erreakzio hori, ez? Eta, bai. Pixkat aurre ikusi zuen, nola baita edo? Ez, kontua da, han kontatzen du, han gertatzen ari zena, eta hemen oraindik ez zela gertatzen ari, ez? Eta, hemen errepikatzen ari dira han gertatu zena, ez? Orain dela 25 urte edo gertatzen ari zena. Eta zuretzat zergatik da garrantzitsua egilea? Nire esan egilearekin maitemendurik nago. Borrokalari bat delako, eta izan zelako ez, 2014an hil zen. Eta ez dakit oso zintzoa eduritzen zait, ez, beti adibidez bera transa zen, ez, lesbiana, transa, baina etzen burrukatu bakarrik berari eragiten zioten arloetan, ez, oso argi zuen, bera komunista zen, ez, Estatu Batuetako alderdi komunista batekoa, eta beti saiatzen zen ahulenaren alde burrukatzen, ez, nahiz eta berari zuzenen ez eragin, ez, nahiz eta segurazki berari ez eragin, baina abortatzeko eskubidearen alde, Ameriketako natiboen alde, bera judua izanik ere, palestinarren alde burrukatzen zen, esan dut beti, saiatzen zen... Oso aktivista. Bai, beti ez dakit. Jarrera zuzenena aukeratzen eta burrukatzen, ez? Eta, pentsa ez, adibidez bera judua zen, antisemitismoa jasan zuen, eta hala ere, ez
aski zintzotasun zuen Palestinarren alde borrokatzeko, ez? Adibidez, bere liburu batzuk hebreerara itzuli direla, eta horrekin atzeratzen den dirua Palestinako elkarteren alde erabiltzen da, esan dut. Azken finean borroka askotan erreferente, ez, izan dela esan daiteke. Bueno, uste dut batez ere erreferente izan dela transmugimenduan, baina bere jarrera zen, beti, ez dakit, mundu justuago baten alde borrokatzea. Eta hemen ere ezaguna da? Ez, egia esan ez. Kuriosoa da, berriki arte, honen liburuak ez zeuden ez espainolez, ez frantsesez, eta ez da euskeraz ere. Eta bere bi lan nagusia dira Marimutila handi baten blusa, novela, eta hau saiakera, borrokalari transgeneroak. Eta kasualidadez, Marimutila handi baten blusa, lehenbiziko euskeraz argitaratu zen 2018an, hurrengo urtean frantsesez, eta aurten espainolez, ez? Ez dakit zergatik, esan dute, nahiz eta liburu hauek orain dela 25-30 urtekoak izan, bateratsu ezagutu ditugu euskeraz, espainolez, frantsesez, eta horregatik orain arte ez da ezaguna izan. Nik uste dut, adibidez orain, Marimutila handi baten blusa, espainolez argitaratu da, eta sekulako arrakasta izaten ari da, ez? Beraz, uste dut hemendik aurrera ezaguna izan dela. Orduan berandu iritsi da, ez? Bai, ez dakit zergatik. Behar bada, hortan zerikusia izanen du, egila komunista izanik, esan zuen, nire bi lan hauek, batez ere, biak edo bat ez dakit. Merkatu kapitalistatik aterako ditut, eta orduan jarri zituen doan interneten, eta esan zuen, eta orduan baimena ematen dut hauek beste hizkuntza batzutara itzultzeko eta argitaratzeko, baina baldintza da inork ez duela etekin ekonomikorik atera behar. Eta nik uste dut asmo ona izan arren horrek behar badakarri duela argitaletxeak ez animatzea, editatzera, itzultzera, zabalkundea egitera, eta behar bada kontrako efektua izan du. Baina orain ez, badirudi momentuan behintzat iritsi direla. Bai, hori da. Eta justo zuk biak euskaratu dituzu, ez? Bai, hori da. Bai, lehenbiziko ezagutu nuen saiakera, gero novela, eta biak asko gustatu zitzaizkidan, eta euskaratu nahi izan nituen. Eta, euskaratu nituen, eta gainera zorte izan nuen, argitaletxe bat, Katakrak hainatu zelako argitaratzera. Gero Katxalin Minerrek ere babesa eman dio, hitzatzea egin du saiakeran, eta sekulako zortea. Eta zer azpimarratuko zenuke bakoitzetik adibidez, saiakera honetan ze hausnarketa edo zer dago horrela azpimarragarria agian? Transmugimendua lotzen du, nazioarekin, arrazarekin, beste hainbat faktorerekin. Eta gero, nik uste dut, denek dakigu, adibidez natiboen artean eta bazirela transaketa, baina liburu honek nik uste dut begiak irekitzen dizkigula, ez? Guk uste baino askoz ere errealitate, ohikoagoa dela eta izan dela historian zehar eta kultura guztietan zehar, eta hori irakusten dizula. Eta beste liburuan? Irakutsiko ditut, Bai. Egia esan bi liburu oso desberdin dira, novela... Hori egile bera, baina... Tonoa da desberdina, ez? Adibidez, saiakera nire ustez oso optimista da, borrokarako dei bada. Eta novela berriz da, nire ustez oso novela ona, baina oso gogorra, eta egia esan, behar bada desanimatzen zaitu pixka bat. Zer kontatzen du da novelan? Askotan esan izan da autobiografia dela, eta ez da, baina Leslie Feinbergen biziaren aspektu asko jasotzen ditu, ez? Marimutila handi baten blusan, gertzen da hori, neska bat oso maskulinoa zena, neskato bat oso maskulinoa zena, eta nola doan azten ez, Amerikatako gizarte hartan, garai hartako gizarte hartan, eta, gero hartzen da lesbiana ere badela, eta sekulako egurra jaso zuen bizian, bai. Eta, agertzen da, bera bizi zen batez ere Buffalon, ez? Buffalo dago Kanadarekin mugan. Eta hor ikusten da, nolakoa zen giroa, gehien, drag queenen eta lesbianen giroa tabernetan. Gehienetan izaten ziren mafia kontrolatutako tabernak, han elkartzen ziren, oso pobreak ziren, askotan ziren
fabriketako langileak, putak, eta gainen sekulako indarkeria jasotzen zuten poliziaren aldetik, eta egia esan edozein aldetik, norbait edozen berotzen zen, eta lesbiana bat edo marimutil bat batez ere transak zanpatzen zituzten, ez? Errealitate hori pixkat kontatzen du. Bai, eta gero nola aldatu bere bizia, protagonistaren bizia, eta igual LGTB mugimendua, 50ko markadan, 60ko markadan, 70ko markadan, eta tartean daude, nintzakit, burruka antirrazista, Vietnameko gerra, mila gauza. Eta bigarren liburu honekin, saiakerarekin, ikusten da, bagenekiena, ikusten da, novelan kontatutako gauza asko egilari pasatu zaizkiola, ez? Saiakeran kultura askotako gauzak jasotzen dira, ez? Informazioa, irudiak, irudi pila bat ditu, baina bere bizia ere kontatzen du, ez? Leslie Feinbergek, eta hor ikusten da, novelan kontatutako gauza asko berari pasatu zaizkiola. Eta, lan hauek berak idatzi zituen 83an eta 86an. Hori da, bai. Eta gaur egungo errealitatera pixkat egokitzen dira, alagean zaharkituak geratu dira, zenbait gauza aldatu dira beste batzuk ez dakit. Saiakerarekin nabaritzen da, darabilen terminologia, partez mantendu dela eta beste parte bat zaharkitua gelditu dela, ez? Termino batzuk gaur egun oraindik erabiltzen dira eta beste batzuk ja modaz pasatu direla edo, hori aurrekusten zuen, esaten zuen, segurazki hala gertatuko da. Eta gero hori, lehen esan dakoa, orain bizitzen ari garen debate batzuk, ja da, orain dela 21 urte gertatu zirenan, eta ez dakit. Eta gero, tabernetako giro hura uste dut aldatu dela, ez? Novelan kontatzen den giroa oso zurruna zen, ez? Mafiak kontrolatutako tabernak, eta gainak, bera lesbiana denez, batez ere berea kontatzen du, lesbiana batzuk ziren oso maskulinoak eta beste batzuk oso femeninoak. Eta harremana izaten zuten, lesbiana maskulinoak lesbiana oso femeninoekin, ez? Egia esan, guri oso estereotipatua iruditzen zaigu, ez? Baina, hola moldatzen ziren, ez? Haiek izan ziren aitzindari batzuk eta hola antolatu ziren. Eta nik uste dut errealitate hori jada ez dagoela, ez? Bai aldatu direla... Bai, batzuk gustora sentitzen dira marimutil edo fem izan ez, fem ditzen zieten, oso femeninoak ziren lesbianei. Batzuk gustora sentitzen dira rol horietan eta harremanak izateko modu hortan eta oso ongi dago. Baina, nik uste dut jada ez dagoela girorik Ameriketan eta Europan hain markatu ez denik, ez? Eta nori gomendatuko zenizkioke liburu hauek edo norentzat izan beharko litzateke ez, beharrezkoa hau irakurtzea? Nik transei aholkatuko nizkieke, bai. Novela oso gogorra da, eta hori kontuan izan behar da, baina nik transei aholkatuko nieke. Eta agian kolektiboarekin nolabaiteko interesa edo lotura? Hori da, bai. Eta, nik zut, transa izan gabe ere, ez dakit, naiz neutroa, niri oso interesgarriak iduritzen zaizkit. Horri seinale hona da, ez? Bai. Zure interesgarriak iruditzen zaizkizu, seguraski jende. Ez dakit. Baina, hori, Ameriketan arrakasta handia izan dute, orain novela espainolez sekulako arrakasta izaten ari da, frantsesez ez dakit nola den, atera dute, baina ez dakit arrakasta izaten ari den. Eta euskaraz, zen nolako harrera izaten ari da? Saiakeraren dako oraindik goiz da jakiteko. Novelak, nik uste dut, euskara izateko arrakasta handia izan duela, ez? Hala ere, amorrazio pixka bat ematen dit ikusteak espainolez, ariora askoz ere arrakasta handiagoa izan duela, ez? Hor, pesatzen dute egonen dela, beste hau beste, espero dut izatea itzultzailearen errua, baina uste dut egonen dela hori, euskarak duen indarra eta espainolak duen indarra, ez? Faktori hori horre egonen da. Baina ez, agian izena entzun da gero, jendeak euskaraz aurkitzen badu, autu hori egin dezake. Bai. Bertatu izan da, berba da, Txiolandian ez, Twitterren baten batek, Iruñeko batek esatea, zeinen nongi, azkenik atera dau espainolez, ez? Jakin gabe, bi urte lehenago katakrakek euskaraz atera zuela. Orduan ez, agian hori ere izan. Baina hori da, hizkuntzen arteko
indar desberdinak, ez? Dana zuk beti euskarazko autua egin duzu, ez? Bai, ez dakit, ez nau erakartzen erderaz idazteak, ez. Horrela atera zaizu, eta eta gainera ez dakit, ez? Ni euskalduna naiz, ez dakit. Bai. Eta bestetik, Leslierekin nolabaiteko harreman edo ezagutzera iritsi zinen? E-mail bidez bakarrik. Ez dakit, nire ustez oso gauza inozentea eta izan zen, baina irakurri nuenean saiakera, orain dela ez dakit 20 urte edo, esan nion, asko gustatu zait, euskarara ekarri behar dut. Eta pentsatu duz, ez zuela jakinen kasi Euskal Herria zer zen ere, eta erantzun zian, asko poztuko naiz, ez zuen hizkuntzan argitaratzen denean, hitzaurre berezi bat eginen dut euskaldunendako, eta jakizu Euskal Herrian autodeterminaziorako eskubidea defendatzen dudala, Baina, 2014 hil zen, eta oraindik ez nuen itzulia, beraz. Imaginatzen dut bere mezu horrek pixkat motibatu edo. Bai. Pena, ez zuela, nuela lehenago eginta, baina, jakitea ez, interesatzen du. Koherentia dirutzen zaitez, beti, besteak beste antikolonialista zen, eta beraz, lehenago harritzen... Jarrera edo... Eta, zenbat denbora eman dizu azkenean honek itzultzeak, esan duzu duela 20 urte edo ez, hasitzela ideia hori sortzen? Marimutil handi baten blusa, urteak eta urteak eman ditut, igual oporraldietan eta, hola, tarteka ez, urte pila bat eman ditut. Eta, ez dakit, eta borrokalari transgeneroak askoz aiseago egin dut ez dakizagatik, askoz finagoa da, irudi asko ditu, eta baina ez dakit zerratik, baina, horregatik ere bai, baina, ez dakit, edo igual ja oitu naiz, edo... martxartu dut, edo, bai. Eta irudien aldetik ez, zer erakusten dute irudi hauek eta zergatik dira garrantzitsuak, behin baino gehiagotan errepikatu duzu? Batetik eskerrik asko katakraki, sekulako lan egin dutelako irudiak lortzen, eskubideak lortzen, eta hori dena maketatzen eta sekulako lan egin dute. Eta, Leslie Feinbergek bere bizi guztian zehar bildu zuen informazioa eta irudiak gai hauei buruz. Adibidez, ez dakit, beste kultura batzutako eskulturak edo onizeak edo Europan 20. mende hasierako argazkiak edo, mila gauza, ez? Eta, atzen zait. Bai, argazkien... Eta uste dut, saiakeraren zati funtsezkoa direla, ez? Irudikatu alizateko agian irakurri bitartean eta errealitatea... Elkarren osagarri dira, ez? Testua eta irudiak oso paper importantea dute, eta ez da gauza bera esatea, hau ala zen edo argazkietan edo eskulturetan edo ikuste, ez? Benetan. Ala zela, ez? Eta hori, ez dakit. Eta, irakurtzeko errexak dira, agian pixka... Saiatu naiz, irakurterraz egiten, izan ere jatorrizko testua irakurterraza zen. Eta, izan dudan feedbackarekin esan diete, baietz irakurterrazak direla, beraz, pozten naiz. Orduan, gaian, ez? Transgaian interesaren edo norentzat egokia izan daiteke? Bai. Eta non eskuratu daitezke? Katakraken, eta gero, uste dut, edozein liburu dendatan egonen dela, bai. Edo eskatu, edo bai. Primeran. Ez dakitez, agian amaitzeko, zerbait faltatu izan den, aipatzeko ez dakit honi buruz, edo Leslieri buruz, besterik gabe ez, agian jendea animatzea... Bai, jendea animatzea, nahi duenak erosi dezala, nahi duenak liburutegietan har dezala, eta jakin dezatela interneten ere doan dagoela, ez? Marimutil handi baten blusa eta borrokalari transgeneroak orain ez badago laster egonen da doan eskuragarri. Eskuragarri, bai. Leslieren filosofia Katakraken webgunean edo, bai. Bere filosofia hori jarraituz, ez? Hori da, berak baldintza hori jarraitu zuen, eta bai. Eta horrekin. Oso ongi. Mila esker. Zuei. Fermintxo etortzeagatik eta primera joan dadila guztia. Bale, eskerrik asko.
Udalerrietako albistetara pasako gara. Zizur nagusian, azaroaren 25-aren harira antolatutako jardueren barne, azaroaren 25-ean kontzentrazioa eginen dute goizeko 12-an udaletxeko sarrera nagusian. Eta hurrengo egunean, azaroaren 26-ean, emakumearen plazan mural bat margotuko da arratsaldeko 4-etatik aurrera. Bestalde, abenduaren 9-tik 20-ra, emakumeentzako nola komunikatu tailerra eskainiko dute 18 urtetik gorakoentzat. Tailerra goizeko ordutegian eskainiko da eta doakoa izanen da. Hala ere, lehenagotik izena eman beharko da azaroaren 22-tik 26-ra bitarte berdintasun zerbitzuaren bidez. Gai aldatuz, aurtengo gabonetan aurrentzako hiri jarduerak egingo dira, abenduaren 27-tik 31-ra eta urtarrilaren 3-tik 7-ra. Jarduerak haur-hezkuntzako lehenengo mailatik lehen hezkuntzako 6. mailara bitarteko haurrei zuzenduak daude, eta izen ematea azaroaren 24-tik abenduaren 10-ra egin beharko da telefonoz. Eta azkenik, gaurtik aurrera udal liburutegiko zerbitzua goizeko ordutegian berrezarriko dela jakinarazi dute. Lanpostu hutsa betetzeko oposizio prozesua amaitu baita. Iruñean, mapping jaialdia, familiendako eta haur txikiendako arte esperientzia eginen da azaroaren 18-tik osteguna 28-ra bitarte Iturramako eta Mendillorriko zibiboxetan. Jaialdiak barne hartzen ditu hainbat antzerki ikuskizun, prestakuntza saio, plastika lantegi eta beste jarduera batzuk, zeinak honako hauek ardatz baitituzte. 0 eta 6 urte bitarteko haurrak arte adierazpen publiko aktibo gisa, haurtzaroan sorkuntza sustatzea eta zeharkako eta belaunaldi arteko arte topaketak bultzatzea. Iruñeko udalak zibibox sarearen bitartez 10 bat baino gehiago darama haur txikiendako jarduerak programatzen. Mapping jaialdi honetan parte hartuz, beste urrats bat eman da topaketak, kontenplazioa eta esperimentazioa uztartzeko programazio eszeniko soia zaratago doan kontakizuna eraikiz. Eta bestalde, Enrique Maia Iruñeko alkateak eta hirian dauden 11 entitateren ordezkariek lankidetza hitzarmen bat sinatu dute gorroto egoerei aurre egiteko protokolo bat martxan jartzeko. Hitzarmena sinatu duten elkarte, kolektibo eta plataforma bakoitzak konpromisoa hartu du gorrotoa ekar dezaketen jarrera edo gertaera guztiak bildu eta aztertzeko, eta udaltzaingoari jakinarazteko kaltetutakoek baimena ematen badute. Udalak polizia beraren bitartez kasua aztertuko du eta bertan gorroto delitu bat existitzen dela sumatzen badu dagozkion eginbideei hasiera emanen die. Sinatutako lankidetza hitzarmen horri esker, Iruñean jazotako eta goraberatzat eta balizko gorroto delitutzat jo daitezkeen gertaera guztiak bildu eta aztertuko dira. Horretaz harturatuko dira hitzarmena sinatzen duten 11 entitateak. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mi esker oregoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.